Kaixo, gu Aitor Beñat Mirarietan gara, DBH Bazteko ikasleak, eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Kiloa pisatzen duen tren batek erreka bat gurutatu behar du, eta erreka horregatik ontzi bat igarotzen da nahizenka. Ontzia igaro dadin 15 cm altuera eta 30 cm zabalerako tartea utzi behar dugu. Proiektu hau gauzatzeko, honako baldintza hauek bete ditugu. Erabiltzeko materiala, papera, kartoia eta kartulina izan behar zuen, eta guk kartoia hautatu dugu. Materialak itxasteko kola zuria edo kusten kola izan behar zuen, eta hala izan da. Neurriak gehienez aerofolio kaxe baten tamainakoa izan behar zuen, eta hala izan da. Zubia egiteko material hau erabili dugu. 30 cm bider, 15 cm lau kartoi zapal, kartoizko bi kaxa handi, zutabe txikiak egiteko papera, profila egiteko kartulina, eta kola zuria edo margotzeko pintura. Hor ja, daukazu kilo bat, eta kaja barruan suposatzen da beste kiloa, ezta? Beki, ikusteko danok. Bai? Txitsi.